Bueno, Lekeitioko institutua Leharti Baiko bailaran kokatuta dago. Bi eraikuntzatan banatuta gaude, bata Atea eta bestea Iturrioz. Atea 500 metrotara dagoena, erdi mailako zikloak ditugu eta berton DBH eta batxilergoko bi modalitate ditugu, tamainuz, tamainu egokia dugula uste dugu, 450 ikasle eta 60 irakasle, denok ezagutzeko modukoa. Eta gure ikasleak, gehienak lekitxarrak dira, baina alboko herrietakoak ere badatozkigu, Ispaster, Ia, Mendexa, Bedaru, Amoto, Eta proiektuen artean, hainbat proiektutan sartuta gaude. Kalitatean, Agenda 21, hizkuntza normalkuntzan eta eleaniztasunean, Bide Laguna eta Auspoan ere bai, eta zikloetan adibidez FCT, Dual eta Erasmusean murgilduta daude. Gure proiektuen artean sare hezkuntza dago, badirez bi urte daramazkigula berton, sartuta eta heldutasun maila ertaina lortua dugu aspaldi. Eta ikaten erabilgarritasunaren atzean ez dago ordenadorak erabiltzea bakarrik. Horren atzean ere badagoz beste balore sakonagoak. Euren artean elkarlanean aritzea edo eta bakoitzaren autonomia garatzea eta abar. Flipped Classroom enboten dago metodologia barri badala, baina ez da paper barri. Beti esan da, lehen nibintzat egiten zidaten. Jun etxera, begiratu hor liburuan agertzen dena eta ekarri zalantzak urrengo egunerako. Bueno, hau da, planteamendu hori da. Eta egiten duguna da bakarrik, bideo bidez, emon azalpenak. Modu horretan, gelan irabazten da denbora. Guk normalean egiten gintzana zan, denbora pilo bat galdu edo inbertidu, azalpenak emoten, zalantzak argitzen, eta gero ariketa txikitsu batzuk egin eta gero beste guztia etxerako, eta ontsa egiten duena da azalpen horiek bideoetan emon, etxean ikusten dabez, etxean egiten dabe ariketa sinpletxo bat konprobatzeko dakitela edo ulertu dutela, eta gero gelara etorten dira, eitego ordu osoa beste ariketa mota batzuk ez azalpenak. Ba, eskatzen da bena da, azkenin aurretik eukibizule bat, matexala prestatute gitxienez gai bat edo bi bideoen bitxartez, gero ariketa zerrenda bat euki aukeratute burutuko erizena bai etxin, bai klasin, eta geixen bat lanadakarrena da, egunero edo ia egunero, ikasle guztin lana eukitzezule, klasrun bitartez zuzentzeko eta eurai feedback bat emoteko. Baina azkenin lan gehigarria, klasin normal emote zenunin beha ariketa zerrenda bisaltzen zen etxeko. Eta azkanen ikusteko jarraipena hain jakarren eroez behatuen bizenun, edo kuadernuk hartu, orduan lana antzeraku dela esango neban. Taldeka egiten dute lana, gela antolatzen da taldeetan, eta lau, bosteko taldeak eratu dagoz aurten behintzat. Eta eurak egiten dabeena da, kolaborazio gehiago igual, ez da banakako lana, da pixkat, taldean sortzen dira hori, zalantza bat egon ez gero, lehenengo euren artian saiatzen dira konpontzen, eta gero, azkenean irakasleari deitzen dutze, aurrer ezin badabe egin. Baina nik esango neuke hori, ez daudela bakarrik euren ariketak egiten, daudela pixkat elkarlanean. Flipet erabiltzen dugun mailetan, azalpena emateko erabiltzen duzun denbora hori ja ez dago. Gelan ez duzu azalpenik egiten, ez da klase magistral bat. Ze bestetan egiten izan dugun izan da azaldu, eta azalpen horren ostean, azten dira eurak lanian, aztiri badago, eta bestela etxerako beratzen zaie dago. Modu honetan kontaktu gehiago dago eurekiko. Bai euren artian eta irakaslearekin bebai. Etxetik ekartzen dute begiratuta, batzuk ja prest daude lanian azteko dena ulertu dutelako, beste batzuk zalantzekin. Orduan beti da hurbiltasun gehiago, hurbiltasunean irabazten da bai.
Co-working. Bai, aukera emoten dau, euren artean, azten nian bat abaztea laguntzen, harremanak aldatzen dira horre bai. Pertsona bat, normalean matematika zalea dana edo pizka friki moduan eta errekreotan bakarri da biena edo ontxe bihurtzen da nire laguna, azaten doztelako hemen. Eta orduan, hor gertatzen dana, zabaltzen dabe bai beste ere mutara. Azten daz ikusten, pertsonari beste modu batean. Jesus gure maixoa bideo bat zibialtzen gaitxo, da ariketi esplikaitzen gaitxo, orduan ez bada ulertzen ba aldo botatzen urtza, kusi nahi beste bidea ulertuan. A ber, lehenengo da, zer nahi duzun eurak ikastea, bai, argi uki, zentzu konzeptu, zentzu ideiak. Normalen, liburu erabiltzen dugunez, ba, liburuaren atasa jarraitzen duguz, eta hortik ataraz ditugu ideia nagusiak. Orduan, pentsatzen dugu, zentzu bideo diren egokiak hori egiteko, prinzipioz bideo gehienak eginda dauz ja, ja urte asko dara magu, eta orduan, bideo horiek behin eiten dira, egin zirenean kriston lana, baina orain ja ez da, da bakarrik besteren bat, hobetu behar bada, ba, trokatzen duzu beste bat, baina lan eginda dago. Gero, bideo horrekin batera zeintzuk galdera egingo dituzu konprobatzeko etxean ikusi dutela eta ulertu dutela, hori da lehen eneritzek esan duena klarrun bitartez feedback hori, hau da, bidaltzen dugu bideo bat ikusi eta bideo horrekin batera ariketa bat. Ariketa hori entregatu behar dabe, eta klasera etorri aurretik ikusi dugu. Ea, zer egin duten, egin duten ondo, txarto, zer ulertu duten, eta zer ez. Beraz, ez goiaz gu klasera ja jakin barik zer dakiten. Beraz, ariketa horiek ondo pentsatuta egon behar dira. Ezin dira izan oso komplikatuak, ezin dira izan oso luzeak, baina izan behar dira oso egokiak neurtzeko hori. Eta gero, klasera datozenean, ondo antolatu auki behar ditugu zeintzuk ariketak egin behar diren, edo zeintzuk jarduera desberdinak egin behar dituzten. Ze gai guztiak ez dira ariketen bitartez egiten. Urrengo gaia trigonometria azten garenean, egingo dugu proiektu baten bitartez. Ariketak egingo dituzte, baina azkenean proiektu bat eratu behar izango dabe, bideo bat eta txosten bat egin, eta bueno, hor aldatuko dira behar izanak. Gero dago beste, behin ikasita zatiak markazen ditugula, gero nuetan, gertatzen dena esaldu behar du. Lehenengo da, baloratzea klasean egindako lana. Eurak bete dabe koderno batean zeintzuk ariketak egin dituzten, egunero itzen dabe, eta guk ere egunero itzen dugu bakoitzari nota bat ipini. Batetik hamarrera, egindako lana zelako izan den, parte hartu duten azalpenak emoten, dedikatzen diren bakarrik nahi deitzen eta euren artean espadago komunikazio horiek, guzti hori, zelako produktibitatea auki duten gelan be, ze ariketa bat egitea be, ez da, bai? Hori baloratzen dugu egunero, edo zehiatzen gara egunero baloratzen, bai? Beraz, hori egin behar dugu orain, segituan. Gero, ikusi behar dugu, ikusita zer egin duten, erritmoa zelan doan, ze batzuk igual doia zatzera uta. Hori gelan bertan konprobatu dugu, zelan doia zen, zeintzuk ariketa egiten doia zen, eta igual aholku bat emon eurei esan ez, bueno, ez itxi hori pizkat berandu egiteko eta jarraitu aurrera ez geratzeko batzian. Eta gero, segituan hasi pentsaten urrengo gaian zer egingo duen. Segitin bilda edo, karekun hartu zen. Dira, zati segindeko funtzio bat, ez? Hau funtzia zen. Klasean gehien bat ikusten duzu bideoetan, bideoen lanain da benean ikusten duzu nien zeintzu dakarren akatz nagusiak, rekalka behatuen bir da bela, porque ez da bela ondoen, ze pauso jarraitzu bidaben, eta gero eraz beti batzuk beste klaseku paino bizkat atzeratu baruzenak, otaldin gehiagoa kostaten gakoenak ulertzi, barei laguntza bizka gehitxua emon, klaseko ritmu jarraitzua alixateko. Eta gero rekalka bebai, aurretik emondaku be ez gakoela aztu bir, porque batutan juten di aurreruz gaixaz, eta lehenko kuen jabena, ja gaitzen gako egor, limbo, zango benun mora. Orduan, rekalka jombirizela dana jarraixin eruti. Azkani metodo hona da, baina eurak hain dakarre autonomizan dixe, eurak ikasteko eriaz, eta ondion ez daz oitzute, eta azkani gero unibertsitatea duzenin enbirko da bena da, edo unibertsitatea, edo modulo batea, o euran bizitxan, azkanen.
Da hori ikasten joan bide gitxike, baina zu lagunduen bitzazu ba. Bai, daude igual ikasturtea proposa, ze bai. Ikuaren mailan ondinoko nahiko mia dira, eta bueno, datoz pizkate kosta ingo litzateke igual gehiago hau. Laugarren mailan ondinoko erresa ezai egiten, baina hasten dira ja, ba hori, autonomotasun hori irabazten, konturatzen dira irakaslea ez dagola beti pendiente zer egiten duten eta baloratzen egunerokoa. Baloratu behar dabe euren burua, eurak egindakoa, jakin behar dute nola doia zen, euren buruarekin zintzuak izaten, ze hori batxillerrean ezinbestekoa da. Batxillerrean eta igarten da, hori, igarten da aldi lehengoko ebalaketatik bigarrenera, bai. Ba, lehengokun adibidez niri lauzekuk segidun ezateste, jo, eske aiana ona, baina falta ezta etxeko hau, eta ia azterketi ator. Eta orduan ja ikusi itxen dabe, ba, ritmo igual etxin zeo segeixagoa enbido, porque klasikoa ez da nahiko, o igual klasin emote ez da bostarik eta etxeko, baina bestik etxen dabe amar, orduan iki igual etxin geixagoa enbido. Hor badao, lan potente bat, nire ustez, egiten duguna da, sinistarazi metodo honeaz hobetu ikasten dela, ez bakarrik maile. Ni izan da, nire ikasketa profesoraren ardura duna, nik antolatzen dut zer egin behar duen, eta zer ez. Antolatzen duten ez errezago aldot egin, baina bai jasokot horren ordaina. Ondo egin badot, ba, ondo jungo da, ondo espagot egin, modifikatu bile izango. Orduan, autonomia hori ardura ere bada. Bai? Eta nik uste dut hau zedala urtia horretaz konturatzen. Gero classroomera bialtzen da bestarea lanak eta da, zu bertan daukazu klarrumen, ba, zein biozun, da, bideoa eta da, nahixun beste bidari guztiozu bideoa, da, puntiak eta hartzeozuz, da, bertan daukazu informazio guztiza. Denbora dago, ez doia horren besterako, horren beste matematika jakitea igual ez da ina importante, baina ohitura hauek, zelan ikasi behar duten ametik aurrera, oso importante da, eta lortzen duzunean, euren nabaritzen dabe segituan. Bai, batxigerrea doia zenean, segituan eskatzen ditute bideoak abernun dauzen, nahi eta ez nahi ez izan egin flipet, ze flipeten gelan itzen da lana, eta horak batxillerrean lana ez da ben nahi inetxe, gelan, baina bai eskatzen dabez bideoak. Eta bideoarekin lortzen da bena aurten ikasi dabe. Eta nera, kapasa dira ja, ez badabe lortzen zure bideoekin topateko beste bat. Ze zarean bada ospilo bat bideo. Igual ingeles, zeu dardera, zeu beste hizkuntza batean, bueno, ba, topatuko dabe bidea ikasteko behar dutena. Ba, lehenko da behin Jesusek eure maixoak hori bialtzen gaitu bideoa, da ikusi itzen du, da etxean ikusten dut, da gero ariketa bat bialtzen gaitu, da hori bialduen bitzatuz gero bueltan, da txarto baukoz ba, zuzendu itzen gaitu, da gero keu ikustia berriro eta zuzentzia. Da horrengo dunian ez badu bilartzen duda bat baukau, nik uste dut, benetan, nik DBH-lauan emondot beste eskola batzutan, eta aldaketa nagusixe da, kurtzu bukatzen da gainu, bueno, ondi honesta bukatu, baina lortuko dabe eurak isati gai edo zerrikazteko. Osea, ez da bela biko beti baten bat gainin, klase magistral bat emoten, eta hori autonomixi ikasitzen da bela. Beste era emonda, gu pasan urtin emoten genunin, nik erabiltzen eban bideo batzupe bai, gero beste batzutan etxen etzen eurak igual, gai bat irakurti, eta eurak emon klasin azalpena neuk emon biharrenin beste ikasliai, oza beste erabateko lana. Baina nik uste dut hau DBH lau baterako egokixe dala. Egokixe dala asko ikasten da belak eura. Lan asko auke, baina asko ikasten da. Badago beste ideia bat, lehen ez dizu komenta, baina eta da, aitzaki bari geratzen direla dauen material guztia eskuragarri egonda, horren beste aukera eukita jartzeko lanean, lan egiten ez duenak onartzea baino jako geratzen. Dabe egia, ez dut egin, nire kulpia izan da. Ez dago itzakirik, pilo bat bio dituzue, pilo bat ordu gurekin galdetzeko, lagunekin ere galdetzeko eta jakiteko egiten nariketak, pilo bat aukera dituzu. Denbora gexoa biurba dabe, motetza guela, jolaztu ordutan be euten gala dispuesto laguntzeko, ez da bena nahi, ez da huetxen, ez da belako nahi. Lehen posible, esan, ezke honek ez dakia saltzen. Ja, ontsia ez. Etxean, aitzaki barri galtzen dira.
familiak ezagutu behar ditugula, ez bakarrik hau. Eta saiatu bakoitzetik ataratzen egokia dana gure momenturako. Nik egiten dutena flipeten eta Luis Brinasen egingo dabena flipeten, igual ez dauka zer ikusirik. Ideia bai, baina metodoak eta gelan egiten dabena eta nik egiten dutena igual desberdina da. Nik igual erabiltzen dut ikasketa kooperatibo bizkal, sui generesi, eta eurek irabiko da beste antolakuntza bat gelan. Bueno, asunto da, topatea, zure ikasleentzako egokia edo errezena dana ikasteko, eta hori saiatu moten. Baina horretarako eko behar dugu zabali pizkate, prez egon bigara, bueno, ba, beldur barek hanka sartzeko no noiz. Ze beti gauzak ondo ez direkin behar, baina bai, mugitu bigara. Metodologia aktiben ezagutza, gure aldetik, nik egin topatu dut erronka bat. Jakiteko edo bakoitzean zer egin komeniako eta zer egin. Gustako aztan proiektuen bidez lan etxi, baina proiektuen bidez, ba, bidez ba, teknologiako bateaz edo ba, bestera bateko lanak etxi, ba, gitxenez urtin hiru ebalaketa bako txin bat, gustako aztan ba, azti gazti hauakin. Da, DBH-2, DBH-3, hortik azti, ba, gero ja hori eurak enbirdaben lana, eurak enbirdabela, gazti hau azteko asumiuten edo. Niri gustatu zaten igual, eurek olako teknologietan parte hartzea gehiago. Hon ikusi dugu, bigarren ebaluazioan egin dugu, izan da, proiektu izan da, beraiek egin dute bideo bat. Ezta? Eta bai. Pentsatzen duzu ikasleak, gure hain gazteak izan da, ba, ematen dutzu da zuri mila buelta. Grabaketetan, edizioan, eta hori. Eta kontuatzen zara, zauztiz, kasero eta kutre gauza askotan azta. Bai, bi edo irukenuta. Eta eurape izatea, zeurek izango dira etorkizuneko irakasleak, eta guk ikasi dugun moduan, eta toka zeuria ikastea, daiko adina, orduan, hori, guk ikasi dugu, ala beharrez, eta, ba, bueno, eta gainera, ez gara desanimatu, eta ilusioa ipini dugu, eta hori, baina bere egipa ikaste esatela, eta zerpetzaten dut oso interesgarri izango izateke euren bideoa publikatzea. Eurekin, igual, informatikako irakaslearekin batera, egitea hori. Bueno, ba, ia, egingo dugu bideo bat, bakoitzak egingo dugu bideo bat, buruketa bat. Arrigorregan pasan urtean, egoren da bi urte izan zen, egin zuten proiektu bat zala ikasleak irakasle. Eta hon, bideoen helburua esan irakasle batek hartuta nota ipini. Esan, beku ikaslei azaltzeko. Eta hon, helburua desberdina desen ez, asko zobiagoa dira. Esan lehenengo egin zutena. Eta ni uste dut, hor bai dago bide bat egiteko, baukagu. Zira aski, gero trigometrian egin guten lana, hobetu ingo da dela. Eta... Zu imagina egiten dugula hori kolaborazioan adibidez ikateko ekin, oza, beste mintegi horrekin.